guapísima, zema denbora. Hori izan ba. Gustatuko litzaidake zurekin pixka bat hitz egitea. Gure kontu kontarik, aspaldiko Kari, zurekin egon nahi dut. Haze leku politia, Kari. Ba, bai, lagun. Zemat urte zu jamen lanean? Ba, hemen lanean Kaialden 5 urte. Aizu, guan udaberrian udaran hemen jendek atzerritar asko etorriko da. Bai. Zer moduz moldatzen za kanpotarrekin eta? Esaten doztie, fiz, ahí está, fiz. Claro. Arrainek imitzen txati bandeja baten. Ah, bai? Esaten txati, haute, hau. Haze ona. Baten, emon doztia, hanbeste, propina handizu emon doztia. Hori esan eduna. €1. Dani, ez zintzat hartun. €1 propina? Frantzesoiek diru asko dute. Antza bai. Kari. Zein da zure plater berezia, gehiena gustatzen zaizun platera? Ba, hemen gure Kaialden ez zitu handizedako nada, Bai. tatakize, egalusina. Ai ba, erakutsiko diazu, Bai, nola bizotza. prestatzen den. A ber, hor deza, Bai, kariño. tataki, Venga. egaluzen tataki. Hamendaku Egaluzea, tatakizea. tataki. Bai, hamendaku. Hemendako soja eta beste gauze batzuk. Hain itzen du, pasa, hauna, bale? Ai ba. Purapurtxu bet, bakarrik. Lantzen imingu, bale? Erdian nola egon behar du? Gordinik konbidau. Gordinik. Ikusten zuzenan duen Bai. zuritxuten. Bai. Zuritxun bidez, honedanak, da gero, itzentzagu, erdize onbidau gordinik. Gordine. Zergatik egaluzekin eta ez atuna gorria do normalen horrekin egiten da, Guk erosten du ameko atune. Bermeokoa. Bai. Hau da tataki euskalduna. Bai. Bermeoko tatakia. Hau bermiotarra. Orain hasten gara, ebaitzen. Lau bostan, eta zer da, hau? Betu, hori zue. Modan daude beti, Ai, bai, total dizgo zuek, Bai. Nio honekin kanporateako naiz, ea Bermeoko jendek zer esaten duen. Bermeoko jenteri, pentsaten dago, katakize gordinita, ez da gure proba. Probaten dago. Probatuko dute. Danak gure Ea zer esatuten. Ze kantatuko Ia, ze dugu. kanta, ia, Nik ze- martxa egiten duan bitarren. Bermeoko kanta bat? Gure kaleko emakumiak ez dizela monja joango. Gora Bermiotarra. Aio, Kari! Agur, kariño, ai! Eta Kaialde jatetxeak lortu du nire kalitatezko seiu zoragarria. Hora gure Kari! English Yes. is Karik egin duen tatakia. Kaialden egiten dute. Kaialden egiten du, Kari ezagutzen alduzu. Do it to tataki de Kaialde. Zer moduz gaude? Dakizu nor nahi ni. Ez? Eta horrein de paseito. De paseita argaldute kapontxut. Ez duzu argaldu beharrik emakumea. Ilaski naitze. Ah, Iaski Natxaltza, Iaski Serrano! Do you like the prof? No, No. we just eat there. Ok, ze torri zate pelukeritik? Estáis guapísima, ez? Somos guapísimas. Ze ikasi bar dut bermeotar peto bat izateko. Bermeon euskara polizitzen du, gauza bereziz batzutakoz Bai. polizitzen du. Bermiotar berba egin euskaraz. Ze hitzak edo, ze saldik edo, ze kantak ikasi behar ditut. Pasitan guazen. Pasitan goazen, hori da paseo bat ematea. Lelau, Santa Efemiako lizen bautista. Nola, bai? O, ze guapa zara nola esaten da? Ze politxe. Ze politxe. Ilorra datako detzin da geure politxe zaten dozo zio zer behar dagoen nien, Hitz egiten du bermeotarrez. Ordu lehen da biziko gauza, bataiatu Elizan. Gero, kanta, Bai. erdizia bermiotar zara. Bermioko portuan. Ando bie. Hori da guapo esateko. Joango alga gubiok poteatzea, nola esango nuke hori? Jungo gara. Hora txikita bat hartzen. Gozek ordu Bietan. Txo! Oiepa, zu gozea dakazu, eta hori importantea da. Erra, poliki eta esango jazu, Jan, probatu. Oso, Oso. Soja pixka batekin, oso ongi sartu hor. Zerbait esan nahi aldo izo Kariri. Kari, segi holan. Zarete salseras, eta niri hori asko gustatzen zait. Adios, guapísimas, adios. Sari mikiti, siri, biri.